Panda Ride da raid bat ez da lasterketa bat, izatez da orientazio proba bat, non hainbat puntutatik pasatu behar zara, somortu aldetik, olako GPS antzeko batekin, eta olako roadbook deitzen da liburu batekin, jarraitu behar dituzu olako pausu batzuk eta topatu behar dituzu puntu batzuk, denbora zehatz baten, ez da ari joateko. Eta puntu batzu dituzu eta zoaz puntuak lortzen, etapak gogorrak dira, luzeak, areetatik, harrietatik eta mekanikak iraun behar du. Garrantzitsuena da, mekanika irautea da. Eta horretan aritu gara, mekanika prestatzen. Gero aparte, eramaten ditugu eskola bezala, ordenagailu batzuk Maroko hegoaldeko eskola batera. Iaz batez behin ginen ikustera, asmoa bagenuken hasieratik ikaslekin juteko, ginen ausartzen hasieratik ikaslekin jutera. Orduan, eskarmentu hartu eta oso esperientzia polita izan zen eta erabaki genuen aurrera egitea ikaslekin. Duela 3 urte, ez? Garatzen bi eta pasadan urtean joan nintzen. Oin 2 urte hasi ginen garatzen, pasadan urtean joan nintzen eta helburua zen ikasleekin joatea. Gertatzen dena, lehenengo urtean guk ez genekin zer zegoen eta ez ginen ausartu 5.000 kilometro egitera ikasleekin eta errepidetik eta esperientzia hartu dugu eta animatu, jarraitzen dugu proiektua. Autoa bera gogorra da. Gu genuen uste horren beste aguantatuko zuenik kotxeak. Eta egia da, harrituta geratzen zela zenbat aguantatzen duen. Guk ondo prestatuta eramaten dugu, baina kotxea berez ezaugarri hori du eta suposatzen dut horregatik froga hau egiteko erabaki zutela holako kotxe bat erabiltzea. Kotxea bera da holakoa, gogorra eta iraunkorra. Ez dakiz urtetik aurrerakoak. Bai, dire 89 edo 8tik 2002 arte, 2002ko bebai badauz. Eta danak izan behar dira Fiat edo Seat Panda. Gu hasieraino ginen oso astiro, bildur handiarekin apurtuko zalakoan, lehenengo etapa ikusi genuen hori ez dagoela apurtzerik. Hau da, mekanika ondo eraman da eta mulata juntura egin da eta zainduta, kotxea ondo eraman da, gero golpeak eta nola zurgatzen dituen, harritu da geratu ginen. Ja, zan sorte handia, esake duen, arazo handirik nuen izan. Hombre, nik uste dut, gorra izen daitekena guk oso ondo eran ginen. Baina ordu asko egiten da, pertsona bardinarekin, bai lotan, volantean 10 ordu egunean, hau da, urrengo 16 egun egingo ditugu etxetik. 16 egun horiek, nik kotxean joan gana zaitxolea. Zoko naitxolea ezingo ditut, 16 egun tanak, 24 ordua, zelo ingo berondoan, eta gero denbora guztien da pertsona berarekin ondoan. Erabaki asko hartu behar dira, kantxauta zauz, orduan nik uste dut hori zen aldala probarik gogorrena, ez? Eta ondo moldatu ginen, baina errespetu handia geneutxon horreri eta ikusi ditugu, bai, horako gauzan tirabirak eta holan, eta igual suerte egin dugu, ondo joan jaku dana, eta ez dugu eukin nolako tirabireik, ez dakit. Bai, elkarrekin nago gara, eta espero dugu, ondo moldatzea danak. Bai, azkenean gu bat joango dira, azkenean gazteak dira, eta, han erabakiak hartu behar dira, kotxe bat eramate, orduan joango dira, etengabe, joango gara, kotxe bat abestean atzetik joango gara. Eta edo zein arazo dauela, mekaniko edo, daun hartan konpontuko dugu, edo zein gauza gertatzen dela, horregon behar gara. Eta, espero dugu gauzak majoa, mutil majoa daragu, Buelta asko eman dizkiogu horri hasieratik eta batez be ikaslei begira zelan planteatu. Eta nik uste dut honena gordina izatea da eta erabakia izan da kurso aurrera egin ala
ikusi zeintzuk izan dezaketen guk uste dugun perfila hori betetzen duten ikasleak, eta behar duguna da, alde batetik, eskarmentu bat gidatzen. Egunak gogorrak izan daitezke. Eta uste duzuna, olako baldintza batetan, bai, kanpintenda baten lo egitea aurreko goizan altxatzea, etapa gogorrak egitea zerbait, espero duzuna, ez dakit gero igual ez dakitzen izan, ezaugarri horiek bete ditxasken baten bat aukeratzea. Arduratsua izatea. Ondo, eta gainera esperientzia bakarra izango da. Hau ezin da berriz egin, kondizio honetan. Irakasleekin joatea Marrokora eta egotea beste ikasle batekin, hor 16 egun ez da normal. Gu kotxea hemen ikusten genituen eta hori, baina ez genekien gu jongo gineten horra. Eta gu kotxea preparatzea eta hori, ez dakit. Bidea da, martxoan 3 urtengo gara, nahiko goiz irtetzen gara, kotxeren bate orain proban dagoenez, egin diogu mekanika guztia, orduan proban dagoenez, eta arazorik urtengo bazan, 6an Almerian egon behar gara. Orduan egingo dugu, ez dakit dinondik, Granadan helduko garala 5ean. Ondo badoa dana 5ean, arazotxo bat balego, konponduko geunke bidetik, eta helburua da 6an heltzea. Orduan astiro bajatuko gara, egunean ordu gutxi gidatuz, errepidean, eta hori 6an egon biu, gero 7an itxasontzia edo ferri hartzeko Nador aldera, Marokora. Helduz batera 7an badaukago etapa 0 edo huts etapa hori, da 80 kilometro etapa bat, nun ja hasi behar gara roadbook izeneko liburutxo batekin, orientazioa lantzen. Etapa hori ez da puntuagarria, baina ondo tortzen da, familiarez etxeko behiku pasan urtean egin gendun. Baina barriok, azkenan nola irakurtzen dan, eta lehenengo biderrak altzeko ondo dau. Eta izango da 80 kilometroko etapa bat, eta helduko gara olako Mohamed bosgarren laku polit batera, han egingo dugu lo. Eta hurrengo gunean ja azten da benetako etapa gogorrak, eta izango dira 6 etapa. Eta hortik gaudela ja ez da denporaria buru altxatzeko. Egingo dugu ekialdetik, Nador aldetik, eta hasiko gara etapa ezberdinak herrien izenak oso txikiak dira, azkenan hortik ez daue ez da jente askorik bizi. Eta egunean izango dira 300 kilometro, 10 ordu volantean, eta aldu behar gara Merzugara, apur bat hor dagoen duna erraldoi batera. Eta Merzugatik gero egingo du apur bat mendebalderuntz eta Marraketxera aldu arte. Marraketxen bukatzen da, guzti hori egiten da, pista, pasamortu eta horretek enlace batzuk badauz, hau da Marokoko bide horietatik enlace batzuk badauz, baina gehiena pista galduetatik eta roadbooka segik jarraituz eta holako app baten, GPS Trip izeneko app baten jarraituko dugu jarraibide batzuk.